Artzain poetak, behatzekoa genituen arratzartan. Irakurketa gelara heldu ginenean, intzentzu usainak ninduen harrapatu, bortitz. Sartu orduko salmoak oihukatzeko gogoa nigan zanpatu nuen. Mendi eta aran berde argazkiz edertua zen gunean edatzen zen ardi zintzarri ozenetan bermatuz. Txukun grabatu kobreen dilindalan etengabean. Jendeak menturatzen ziren eta giroa jadanik dastatua zuenez, lagunarekin hitz egiten hasten. Gaurkoa ederra izanen da, bai hala uste dut, zioen batek bere kanibal karkasa inarroziz. Goi mailako poesia entzunen dugu. Joanes kasun hautema nuen behin, ikaragarria zen, ahoz bat, horma. Eta behingoz, hau hiriko antzoki nagusian eskaintzen dela. Ordu da gure herri kultura onartzen dutela froga dezaten. Nor duzu hori eskatzen zion baten batek, eriaz erakusten ninduela, eta lagunak ez zuen aski elerikene aurkesteko. Barnealdetik heldu da, espantu sari zen, poesia maite du eta egiazko indigena da. Indigena, solasa ahoskatzen kidearen Espainiak plegatzen ziren, eta neure sineskotasun markaren azpimarratzeko euskaraz badaki gehitzen zuen. Baia, autentikoa da beraz, euskaraz gain besterik baote daki, irri lodi eta gurintzuz lehertu ziren biak. Hogei mende astunetan, arraileria hobeagorik nehoiz izanez bailitzan.